Momentu latzak pasa ditugu, eta oraindik ere badira gure inguruan amets gaizto honetatik atera ez direnak. Gutako batzuk gauza larregi galdu ditugu bidean. Asteburu honetan Felixia nozikoak hasi beharko ziren. Kaliak postasunez betetzeko aukera paregabea zalantza barik. Pero todos y todas sabemos en qué situación nos encontramos. Txapligoak, parrandak, kuadrillen arteko baskaria, sukalkia edota karrozen jeitxierak. Tendremos que dejarlo para el año que viene. Ez ahaztu, gure esku dago herriko negozioak itxi beharrez izatea. Elkar babestea, arduraz jokatzea. De nosotras y nosotras depende no dar ningún paso hacia atrás. Eskerrik asko, egunero prebentzio neurriak hartu eta gure negozioak aurrera egiten laguntzen diguzuen guztioi. Eskerrik asko neurriak hartuz, gurekiko errespetua adierazten duzuen hori. Ez dezagun galdu bapatean, hainbeste kostatu diren aurrera pasuak. Izen be, helduko dio datorren urtien Felixan auzikuak, indar berrituta gainera. Bitartean, egunero bizitza erdigunean jarri deigun. Izan gaitezen arduratsuak, mesedez. Elorrixon, arduraz jokatu daigun. Danok dakagu asko jokoan.